ongi etorri, gaurkoan Maite Maiola mendi korrikalaria daukagu gurekin, bai nazioartean zein bertako mendi lasterketetan azken urteetan nabarmendu den korrikalaria, eta berak azalduko digu nola eragiten ari zaion 40 aldia bere prestakuntzan, nola daraman etxean egon behar izate hori, eta batez ere behin hau gain dituta zein asmo dituen denboraldirako. Izan ere, hainbat proba zituen begizkota eta urte amaieran gainera erronka berri bat du edo New Yorkeko maratoian parte hartzea. Kaixo, Maite? Egunon. Bueno, Maite, nola daramazu etxean egon behar izate hori zu, hainbeste kilometro egitera oituta, hainbeste entrenamendu, mendira irtetea, nola daramazu etxean egote hori? Bueno, egia da, nire 40 aldia pixkat ez dago izaten eguneko eguna, ze nire lanbidea gaitik lanen egiten beharra daukat, aste hau ez, aste hau jaie daukat, eta etxean nago, aste dengo izetikan, baina bestela lana egin eta etxera. Eta zen moduz dara maten, egia da guztes, baino hobeto egunak motz egiten zaizkit, beti bete zerbait aurkitzen dut etxean, eta, bueno, gizki ez dara mat. Eta prestakuntza, nola ari zaizu eragiten, nola antolatzen dituzu entrenamenduak egun hauetan, sasoia ez galtzeko? Egia da, kontutan izan da, ni mendi lasterkaria naizela, hori momentuan hori bazterruta daukat, ezin dugu hori ezin eskoa da entrenatzea, beraz, horrein momentuan, sentitzen daiz kirolari eta mendirazteteari baino gehiago. Eta, bueno, eta txirrindua rodilloarekin, ordu pila pasatzen ditu txirrindu gaineak, eta egia da oso asko entretetzen ari nahizera, ez da kanpoan ibiltzea bezala, baina, bueno, gustora nabil, egia gustora nabilela, eta gaineak kontuten izan da kanpoan gertatzen ari denarekin, ezkendik ez daukat ezeratke jartzen. Eta pentsatzen dut ere bestelako arloak elikadura eta beste hainbat ere gertutik zaindu beharko dituzula, ez da, non antolatzen duzu hori? Azkenean asko zere kirolgu gutxiago edo bintzen gutxiago mugitzen gera eta elikadura gehiago zaindu beharra dago. Esaten dut edoan bezala, ez ditute ordu asko zer egin gabe pasatzen, beraz, frigorifikoari ere gehiagin begiratzeko denborarik anezete dudukitzen, eta momentu ondo portatzen ari naiz, zentzu horretan behintzat, momentu ez daukat arazorik, aurretik aste batzuk baditugu, eta ere zer gertatzen da, baina momentuz, gustora nago. Eta, bueno, pixka bat ikusi dugu, aste hauetan hainbat kirolproba gehienak, bertan bera geratu direla, egoera honek zertan aldatuko du aurreikusita edo buruan zenuen egutegia, Maite? Ez que egia ezatia nahi bat duzu, orain arte ekainera, bueno, Euskal Herri mendia erroka orain dikan ez dakizar egingo duten, baina pentsatzen dut horiek ere kolokan egongo dira, segama izgorri dudan eukan, pentsatzen dut ere kolokan egongo dara. Bai, atzokoan guk atera genuen artikuluan esaten zuten litekena dela bertan bera geratzea. Bai, bueno, egia da, bereiekin antolatzea, bereiekin harremana badauka asko daukatela, galdetu ere ez dugu egin, ze, bueno, esketan ez dakar, galdetu barri guztet logika erabiltzea besterik ez dagoela. Eta momentu esan dezaket nire egutegian, ekainak bukaer hartzen neuzkan froga guztiak bertan bera utziko dituztela, utzi dituztela, ze erain egun, labaredo ekaina bukaera neukan froga, ja esan digute bertan bera dagoela. Beraz, orain momentuan ez daukat frogarik, eta, bueno, nik uste eta orain momentuan frogarikan garrantzitsuena mundu guztia bezala, eta hemendikan irtetzea, danok, bueno, ingurukoak eta danak ondo irtetzea, nik uste karrera ditan garrantzitsuena orain bizitza bera dela. Pena pixka bat emango dizu, ez? UTMB-ko favoritoen artean, favoritoen zerrendan zinan, Maite, ilusioz denboraldi honi ekiteko, eta arantza hori geratzen da pixka bat, ez?
gogori, orain arte egindako prestaketa hori erakusteko gogori eta ez parte hartzagatik amor hori izango duzu, ez, pixka bat? Bueno, amorrua ez da pena bai da, azkenean, ba, Madeira berriz errepikatzeko ilusia handia neukan, labare da egiteko ere bai, bueno, ba, gure frogaen mendarokoa, ba, ere bertan kilimon, bertan behirak edituta. Nik uste dela pena, baina ez esaten dut bezala, nik egia lanean kanpoan nago, kalean pasatzen ditut orduak, eta ikusirik zegoera dagoen kanpoan, uste, eske gaur egun, orain momentuan, beste gauzak asko ze garrantzitsua bali dela, eta bueno, orain ikan, gerratu daitezke froga akuten ebe abuztu bukaeran da, orain ikusiko dugu denbora izango dugun entrenatzeko, alpe duetzeko triatloia orain ikan beraiek astondan idatzi zuten, esan ez, lanean jarraitzen dutela, aurrera ateratzeko, aurrea ere bai, aurrera jarraitzen dute. Bueno, orain dikan zerbait gelditzen da, baina ez dut horretan gehiegi pentsatzen, orain momentuan, ba, bueno, etxean, kirola egin, osasuna zaindu, kalean agonean profesionala izan ere lanarekin, eta punto, eta gero etorriko da. Bai, ze gero ere, denbora bat beharko duzu, ba, bueno, berriro sasoia hartzeko, berriro sentsazioak berreskuratzeko, mendiarekin, zure gorputzarekin, ez da? Ba, nik uste gero hori izango dela, ez da, behin hau bukatzen denean, o azten geranean kalera etzetzen, ez dut uste ditengo geran ikan dano San Ferminetako entzierro bat bezala, uste pixkanaka jungo didala gauzak egiten uste, beren, pixkanaka ikusi, ea denbora dugun, danok egoera berdinean egongo gera, beraz, gogorra bat izango garen badan eretza, bat darentzako izango da gogorra, danok helduko gera eritzekotan erdipurdi, beraz, horrek ere azkenean norbera lasaitzen du, jakitenak egoera berdinean gaudela, eta listo. Eta amaitu urte bukaerarako bazenuen edo baduzu erronka polit bat, ez? New Yorkeko maratoia korritzea, zer bultzatu zaitu alako proba batean parte hartzea? Gero eta oiko goa da mendik korrikalariak alako probetan ikustea, horietara animatzea, baina zure kasuan zer bultzatu zaizu? Bueno, bi gauza daude, ez da, lehen maratoia, asfaltoko maratoia izango, hirugarrena izango da, orain dela 2015an bukaera Malagakoa egin nun, eta, bueno, denbora txukun batekin, 2:59 egin nun orduan, eta bueno, beti izan da, orduan lesio bat harrapatu zidan, femurreko estres apurketa bat izan nun, eta beti izan da, ba, arantza handi bat izan de, berriz ere, ba, psikologikoki hori gaititu beharren gauza bat. Eta, bueno, Nueva Yorkekoak bere histori oso polita dauka. Gure laguna, nire mendaroko laguna bizitza guztikoak, urte asko dara maguz diru bat ikintzen bidaitxo bat egiteko. Baina, bat, ba, gondia, ba, nire laguna gamak izan dira, lehenen umea, bigarrena, eta, bueno, urte asko pasatu dira, eta egia da, diru asko rekaudatu dugula norberak, eta pentsatu gendu Nueva Yorkera joatea. Beraz, eta nire lagun bateri okurritu zitzaion, bueno, ba, egingo dugu, koinziditu eraz, maratoia, eroguaiateko maratoia dekin, eta hartara, maitez, maratoia korritu dezake. Lagunen artean zu izango zara bakarra korritzen, maite? Edo animatu da bat ema? Ez, nire lagunak igual, ba, lilatoia eta bai, baina ja maratoia ez. Eta bueno, ba, oso politi izango da, ze bosneska, gure kuadriakoa, txikitako lagunak, Nueva Yorkera goaz, aste guztia pasatu, eta igandean maratoia egin eta itzuliko gara. Nik horrik egin, berak beraiek animatu, eta bueno, ba, egia da, objetiboa ez da izango denbora, baizik eta izango da maratoia egitea, eta, bueno, ba, ilusia asko egiten dira lagunekin, Nueva Yorken hori egitea. Berdin disfrutatzen duzu mendian eta asfaltoan, sentsazioa desberdinak dira, maite? Oso desberdinak dira, oso. Sentsazioa, mendiko sentsazioa da askatasun, naturarekiko
harreman, sentsazio hori, eta asfaltua ere asko gustatzen zait, ze benetan korrikalari sentitzen adazten dauera asfaltua da. Beraz, niri asfaltua nire korrika egitea horregatik asko gustatzen zait, ze benetan korrikalari hor sentitzen naiz, eta mendian ba, sentitzen naiz ba, naturarekiko, askatasun hori sentitzen dut, eta animaliekin eta gertutasuna, eta oso ezberdinen dira. Ba, mila esker Maite, mila esker ikuslei ere, eta beste bat arte, eta zorte hon, eta ea azkari garotzen den garaizail hau, eta berriro ere mendian entrenatzen ikusten zaitu. Eskerrik asko zuberi, eta hori da, aldik eta lasterren ikustea izango da, gure dedik erronkarik handiena. Mila esker.